Kaixo, oraingoan lan bizitzaren txostena modurik errazenean nola deskargatu ikusiko dugu. Horretarako, edozein bilatzaietan, Googleen kasu honetan, lan bizitza txostena idatzi eta zuzenean lehenengo emaitza gizarte segurantzaren webgunera joateko esteka izango da. Esteka horretan sakatu eta dagokion webgunera eramango gaitu. Hemen, continúa en importas portal de la tesorería, estekan lehenengo eta solicitar informe sakatuko dugu. Ikus dezakegun bezala, gure burua identifikatzeko hainbat modu daude. Lehen etxitakoa, klabe iraunkor sistema da, baina txostena SMS bidez ere nola eskatu ikusiko dugu. Klabe iraunkorrarekin hasiko gara. Usuario y kontraseña sakatuko dugu, jadanik klabe iraunkorrean erregistratuta egonez gero, gure nana edo niea idatzi eta gure klabe iraunkor sistemaren pasahitza sartuko dugu. Kontinuar sakatu, berbideratuko gaitu, eta hemen gure lan bizitza ikus dezakegu. Ikus dezakezuen bezala, lan esperientzia bakoitza ireki eta xehetasunak ikus ditzakegu. Lan bizitza PDF formatuan deskargatu nahi badugu, behera egin eta deskargar bida laboral sakatuko dugu. PDF-a deskargatzen dela ikusi, eta hori ireki nahi badugu, artxiboa gorde den karpetara joan, bi aldiz sakatu, eta gure lan bizitza txosten osoa ikus dezakegu PDF formatuan. Orain, lan bizitza txostena SMS bidez nola eskuratu ikusiko dugu. Gure burua identifikatzeko pantailara goaz, eta oraingoan bia SMS aukera sakatuko dugu. Gure nana edo niea jaiotze data eta mugikortzen bakia sartu eta siguiente sakatu. Gure mugikorrera SMS bat bidaliko digute kode batekin. Jasotako kodea sartu eta entrar sakatu. Ikus dezakezuen bezala, lehenago ikusi ahal izan dugun pantaila berdinera heldu gara. Gure lan esperientzien xehetasunak irekitzeko edota lan bizitza txostena PDF formatuan deskargatzeko aukera daukagu. Eskerrik asko eta hurrengora arte.